Gaur Maialen Diaz dugu gurekin, dramaturgia antzerki komunitarioa eta antzezle lanetan dabil, eta gaurkoan egiten duen guztiari buruz arituko gara. Ongi etorri, Maialen. Eskerrik asko. Zer moduz? Oso ongi, plazer bat da hemen egotea, beraz, pozik, bai. Aspaldiko partez, baina egona zara ja hemen. Bai, egon nintzen, orain dela bizpahiru urte. Bizpahiru urte, ja. Bai. Imaginatzen dut ere gauzak aldatu direla. Bai. Baina, ongora pixka bat hasierara, ze igual zenbait jende zaitu ezagutzen, orduan aurkeztu zaitez, nortzara edo nola kokatzen zara zu artearen mundu honetan. Ni Maialen naiz, antzerkigilea, zentzu zabal batetan, hau da antzerkian nago, bai idazketan, baita aktore bezala, baita arte eta hezkuntza komunitarioa erdibide duten proiektuetan, bai. Bai, sorkuntza proiektu komunitarioetan, hori da. Bale, horren horiek dira zure hiru ardatzak. Bai, hori da, bai. Betidanik izan duzu gustoko antzerkian ibiltzea eta antzerki munduan egotea? Bueno, institutuan hasi nintzen, hola nahiko kasualitatez, Biurdanan lagun bat egon bidatu ninduen, nahi duzu izen eman antzerki tailerrean, eta nik esan nuen. Biurdanan zegoen antzerki tailerra? Bai, Virginia Albirarekin, Virginia Albira, bai. Top, bai, kriston lan egin zuen gurekin, eta hor sartu zitzaidan arra, eta gerora antzerki eskolan ikasi nuen, bai. Baitu, osea, Biurdanan egon antzerki tailerra. Bai. Baina ez zuen asko iraun, ni ikasi nuenean ez zegoen. Gure kuadrillakoa ginen, eta gero beste lagun batzuk, gu gatu genuenean, bakizu batzutan hori oso generazionala dela, pertsona batzuk pizten dira, gero momentu batetan geratzen da hor pixkatestan bai, eta gerora norbaitek berrartzen du, olakoa da, bai. Eta zuek hor gari zinetela eta zenolako gustuak edo zenituzten, ez? Zer nahi zenuten azaleratu edo antzerkiaren bidorretatik? Nik uste dut oso polita zela, ze leku hausten ziguten guk nahi genuen hain zuzen lantzeko, eta egia esateko guztiak ez ditut oroitzen, baina bai. Lehenengo urtean landu genuen normaltasunaren inguruko obra bat, gure momentu horretako iruditegitik zer zen normala kuestionatuz, ez? Desiraren inguruan, orientazio sexuala, honako gauzak. Bigarren urtean violentzia izan genuen ardatz, gehien bat tortura, ze momentu horretan oso inpaktatuta geuden fenomeno horrekin. Eta hirugarren urtean genero estereotipoi heldu genien, emakume perfektuaren eskema hori pixkat kuestionatuz. Bai, guretzat oso ikerketa espazio polita zen, askatasun handi uzten zigutelako sortzen. Eta gure orduko begiradatik heltzen genion hildo bakoitzari. Eta gainean, nera bezaren ez daudela hor anortzaren ez identitate hori edo aurkitzen saiatzen, ez dakizula zer nahi duzu, baina nahi duzu autonomia hori edo eraiki, eta horrelako espazio hori izatea. Bai, horrelako adierazpen espazioek asko ematen dietela gaztei, ni gaur egun olako proiektu batetan nago lanean, inoiz ez dut horrela pentsatu, baina akaso niri hainbeste eman zidan proiektu horren harira, ez? Iruditzen zait hezkuntza sisteman gazteak oso modu kuadrikulatuan daudela sartuta, eta oso emaitza konkretu eta espezifikoak espero dela haietaz oroar, gero hongo da irakasle partikularren bat, baina oroar oso mundu estrukturatuan bizioi direla, eta pixkat gorputzetik abiatuta eta galdera zabalagoak egiteko espazioak irekitzea ez dela inoikoa. Nire ikuspegi eta bizipenetik, gian orain suposatzen dut eta nahi dut pentsatu olako proiektu asko daudela, baina nik uste dut askatasun espazioak eskaintzea ezinbestekoa dela. Eta gero askatasuna nork eraikitzen du, espazioa ematen da, baina gero bideak beti propioak dira. Bai, eta gainera, egia da, batzuetan pentsatzen dela bakarrik artea edo egin behar dela hori zure ogibide bihurtu behar baldin bada, ez? Batzutan, ez? Ikasiko du hori, musika ikasiko du, ze musikaria izan behar da, ez? Edo antzerkia ikasiko du, antzezlea izan nahi duelako, ez? Baina, gero, ikusten duzu, orain adibidez hori gertatzen ari da, ez? Batxilergo eszenikoan,
arazoak izaten ari dira, gero unibertsitatean ponderazioetarako, ez? Artistikoa egin eta bakarrik bideoiek jarraitu aldituzu. Adibidez, ezagit, zuzen bidea edo ikasi nahi baldin moduzu, ponderazio hori ez du, jo que se, pues, interpretazio klaseako nota edo ez du balio, ez? Eta gero, ze garrantzitsua da epaile batentzako edo abokatu batentzako edo irakasle batentzako edo ezagit, kazetari batentzako, pues ezagit publiko aurrean jartzea, ez? Hitz egiten jakitea, ez? Eta gauza horiek ere eman aldizkizu eta ez daude espazio horiek, ez? Bai, nik uste dut egunetako batxiergoen plana zehazki ezagutzen ez dudanez, ezin duela zehatz-mehatz ponderazioen mundu horretan sartu, baina bai orde ikusten dudala edo somatzen dudala presio handia dagoela, geroz eta gazteagoetan erabaki trinkoak hartzeko. Gero ikusten duzu lan merkatua eta oso jende gutxik lan egiten du ikasi duen horretaz, jende askok formakuntza ezberdin asko egin izan ditu, hori egiteko aukera edo eta privilegio izan dugunok, noski baietz, baina nik uste dut presio asko sartzen zaiela olako erabaki trinko bat hartu beharrarekin. Nahi dut pentsatu, hau nahi bat da, ez ditut datuak, baina suposatzen dut batxiergotik gero karrera batetara pasatzeko, hau da gradu batetara pasatzeko, erdibideko puntuak egon beharko direla, izan FP, olako formakuntzak egon beharko zirela, zer bestela oso gogorra da norbaitentzat adin horretan adierazpen bide bat aukeratzeagatik hainbeste ate ixtea. Enago ziur, suposatzen dut baietz, baina uste dut hezkuntza artistikoak egon beharko lukela ez zuk aipatu bezala profesionalizatze bide eta aukera bakarra bezala, baizik eta beno... Beste tresna den moduan. Bai, gaitasun transversal bat bezala, azkenean gorputza eta adierazpena leku guztietan daukagu. Eta hori kentzea edo zein lan esparrutik ez du zentzu handirik. Gorputza behar dugu, hori da daukagun bakarra. Beraz, berarekin harremanatzea eta adieraztea eta beno, elkarrentzutea eta komunikatzea oso garrantzitsua dela iruditzen zait. De hecho, uste zure kasuan, zuk batxillergoa bukatu eta lehenengo antzerkiarekin, bueno, zer ikusi oso estua ez duen gradu bat egin zenuen, ez, lehenengo? Ez, nik izan dut asko ikasteko privilegio handia. Betu. Antzerki eskolan ikasi nuen lehenengo 3 urtez. Lehenengo izan zen antzerki eskola. Bai, antzerki eskolan egon nintzen 3 urtez. Horrelako amaitzerakoan, oso pozik negoen jasotako formakuntzarekin, baina munduari begira eta nire 21 urtetatik sentitu nuen, errealitatean eskua sartzeko edo eraldaketa bat sortzeko beste tresnak ere behar nituela eta magisteritza egitea erabaki nuen, nolabait, eraldaketa prozesuetan sartzeko. Magisteritzan hezkuntza sistemaren nondik norako asko ikasi dituen eta amaitutakoan, eskerrak eman nizkion aukerari, eta antzerkira itzuli nintzen. Ze uste dut hezkuntzan gauza asko daudela, baina egun, etorkizunean ez dakit, baina gaur egun ez dut nire burua hezkuntza arautuan ikusten. Orduan, beka bat lortu nuen Madrilera ikastera joateko eta hor aktore bezala formatzen jarraitu nuen. Lehenengo izan zen, Nafarroko antzerki eskola, gero... Bai. Bale, eta Madrilera gero zergatik? Azkenean ez hori ere hitz egin dugu, ez? Falta da hemen edo gertu, falta da horrelako formakuntza espezifikoago bat? Ni Madrilera joan nintzenean dantzertirik ez zegoen. Egia da horren dantzertirik ez dela, bai. Bai, eta momentu horretan nik Nafarroako antzerki eskolako formakuntza oso gaztetan hasi nuen, ez nituen ez da 18 urte ere, sartu nintzenean, eta, magisteritza bukatutakoan sentitu nuen nik nahi nuela ikasketa tekniko pixkat zehatzagoa. Momentu horretan antzerki eskolatik nik atera nuena baino. Orduan erabaki nuen, teknika oso konkretua zeukan eskola batetara jotzea, hain zuzen laboratorio William Laytonera, ezagutzen nuenen artean, hori iruditu zelako aproposena. Eta hor, nola izan zen prozesua? Ze nahiko kaineroa da, ez? Eta gainera, ez dakit? Karo, Laytonen eskola psikologista bat da, ez da oso lan fisiko-korporala egiten, bere lan hildoa Stanislavski eta errealismo amerikanotik dator, eta orduan testuak oso modu psikologista lantzen dira. Interpretazio nahiko intimistak dira, eta ikasketa prozesuan zure bizipenetatik hasten zara gerora pertsonaiaren bizipenekin konektatzeko. Ni 25 urterekin joan nintzen ez, banuen bizitza esperientzia bat, pixkat hor lantzen zena dimensionatzeko.
Ze batzutan material pertsonalarekin lan egitea Claro. sorkuntzan delikatua da, gazteagoa zarenean are gehiago, Eta osasun mentalerako ere izan daiteke nahiko bombita, ez? Bai, hasieratik abisu eman ziguten, hori ez zela lan pertsonala egiteko lekua, eta, nire adin hortatik lasai heldu nion formakuntza horri, baina, nire inguruan sarraski pare bat ikusi nituen. Jakin behar, baina hori sorkuntza prozesu guztietan, eta nik uste dut bizitzan oroar, jakin behar dela leku bakoitzak zer eskatzen duen eta zer ez duen eskatzen. Bai, eta zure lekua den ez, ez? Eta zure burua zaintzen eta babesten zauden lekuan. Bai, zen hori oso garrantzitsua dela uste dut. Baina, leku honetan eta beste askotan ere. Bai. Eta gero Madrilen zinela hor bai hasi zenuela proiektu bat gaur egun ere jarraitzen duzuna, ez? Bai, nik Madrilen, formakuntza hau amaitu nuen, eta beste urte bat geratzea erabaki nuen. Besterik gabe, geratu nahi nuelako hor zer zegoen ikustera. Denetatik egin nuen hor, partikularrak, bizitza bilatu, eta hor hasi nintzen Kalatea antzerkitaldearekin, egun nire konpainia ere baden horrekin lanean proiektu batetan. Piel con piel, euskaraz azala-azalarekin izena duena. Eta, proiektuarekin maitemindu nintzen, eta hor geratu nintzen. Bai, urte horretan ere hasi nintzen dramaturgiari kaina gehiago ere ematen, beraz, batzutan zer egiten, batzutan zer egingo duzunez jakiteak, albidetzen dizu, gozat probatu eta... berriak, ez? Bai, hori da. Eta zertan datza proiektu hori? Azaldu pixka bat. Zer orain ere Iruñan egiten ari zareten. Bai. Orain egiten ari gara Berriozarren eta Sarriguren. Ni maitemindutan nago proiektu honekin. Hau da gaztekin egiten duzun. Bai, hori da. Piel con piel edo azala-azalarekin da indarkeria matxista eta rasistak lantzeko antzerki proiektu bat. Orduan, 15 eta 17 urte bitarteko gazteekin egiten dugu halako ikerketa prozesu bat, pentsatzeko nola indarkeri horiek dauden gure egunerokoan. Hasten gara muturreko indarkeriaren adierazle den fenomeno batekin, sexu esplotazioa xede duen pertsonen tratarekin, eta hasten gara fenomeno hori aztertzen. Gazte gehiengoarentzat ematen du, hor dagoen zerbait dela. Baina gerora fenomeno hori eusten duten hildoak aztertuz, zutabeak aztertuz, nabaritzen da, ez dago, badaudela aman komunak edo ainurrun ez dauden gauzak. Adibidez, trataren biktima direnek, adibidez, ez daukate fronterak gurutzatzeko eskubidea. Eta horrek, errealitate hori, hurbiltzen du batzuei, beste batzuei baino gehiago, baina gure inguruan hasten gara nabariago ikusten. Edo, prostituzioa konsumitzen duten gehiengoak gizonezkoak direla ikusita eta gorputza jartzen duten gehiengoa emakumeak direla ikusita, genero rolak batean azaleratzen dira, ez? Edota pobrezia egoerek ze ekintzetara bultzatzen algaituzten ikusteak, egoera horiek gure egunerokoan daudela ikusten da. Orduan, nolako zubiak eraikitzen dira errealitate horretik gurera, jakin da zer daukan eragin zuzenagoan eta zerk ez. Eta hortikan haiek hasten dira pentsatzen, eta hori nola eraldatuko genuke guk gurean. Eta horrela sortzen da sorkuntza kolektiboan antzerki pieza bat, 6 hilabeteko epean, eta gero publikoaren aurrean ematen dena, oso potentea da. Nire iritziz oso potentea da, naiz objektiboa, baina 8. urtea denez eta hainbat gazte pasatu direnez, nik uste dut, gauza gertatzen direla. Eta nolako egorak sortzen dira, ze, imaginatzen dut batzuentako ere izan, urte horiek dira nahiko potenteak, ez? Eta igual, baliteke horietako zenbait, violentzia hori, emakumezkoak guztiak, eta imaginatzen dut, razializatuak ere, egongo direla hor, eta jasango dutela violentzia hori, eta gero hori lantzea, ez? Nolako prozesua da haientzako ere? Bai, guretzat oso argi daukagu gurea dela antzerki soziala eta ez antzerki terapeutikoa. Hori asko ezberdindu behar da, ze ez gara bizipen intimo, subjetibo eta propioan sartzen, baizik eta gure bizipenaren hildo sozialak detektatzen. Hau da, ez dugu egin nahi olako lanketa pertsonal bat, ez dugulako ez denbora, ez formakuntza nahikorik, eta nik uste dut horretan oso zintzoak izan behar garela, olako saltxetan sartzen garena, baizik eta bizipen pertsonaletan gehiegi sartu gabe, gehiago da, mamia da aztertzea, zerk ematen dion aukera indarkeria horri gurera etortzen.
Hau da, ze struktura mentalek, politikoek, sozialek, eta hori detektatzea. Hau da, ikustea nirea dena politikoa dela. Hau da, bai, bueno, feminismotik beti da nik esan den hori, antzerkiaren bidez eta ikerketa gorpuztu baten bidez, aztertzea. Gara, imaginatzen hori, zaila baita ere neurri horiek aurkitzea, ez? Bueno, 8 urte da batzazu, orduan imaginatzen dut, ja, praktikarekin... Jakin behar da, bai. Claro, jakin behar da, ez? Baina batzutan, zenbait egoera, azeleratu daitezke? Azeleratu daitezke, baina, bai, beti, bueno, zaintza esparru batetatik ari gara, baina zuk ezitzaile bezala jakin behar duzu noraino eta zer testu ingurutan galdetu, ez? Eta non ez? Eta kasuan bilatzen ditugu kanpo babesak edo laguntzak, zelan egiten dugu beste eragile batzuekin, baina asmoa da azkenean ikustea nire bizipenak, pixkat nolabait desbinkulatzea diskurso neoliberal hontatik, zeinetan zuzara gertatzen zaizun horren arduradun eta erantzule bakarra. Ez, gertatzen zaiguna politikoa da, strukturala da, eta ara joan nahi dugu. Hor da, hor jarri nahi dugu puntua zuzen. Bai. Orduan, bai, aruntzagoaz. Bai. Eta zu, sortzen duzun gauza guztiak, badituzte horrelako, konpromesu bat dago gizartearekiko sortzen duzun horretan, ez? Bai piel kon piel horretan, edo bai ez dakit, zu dramaturga bezala egiten duzun sorben propioetan, ze, karo, imaginatzen ere enkargoak izango dituzula, eta horria igual. Bai, ez nuke jakingo erantzuten, ze iruditzen zait, sorkuntzaren munduan, askotan eskatzen zaiola olako konpromesu eta konpromesu politiko bat. Nik gustut bai hor badu dela, baina beste gauza diskurso politiko didaktiko bat sartzea pieza batetan. Ni hor ez nabil asko. Iruditzen zaidalako, batzutan, arteak baduela olako, edo sortze lanek behar dute olako misterio, ambiguetate edo interpretagarritasun margen bat eskaini hartzaileari. Eta ez itxitako diskurso bat, ezakit, iruditzen zaitor ez dagoela piezaren eta publikoaren arteko tensio bat, ez interpretazio bat eta publikoari zerbait eskatzen diona, baizik eta emandako gauza bat. Orduan, niretzat badira hildo batzuk, niretzat garrantzitsuak direnak eta lantzen dituanak, nahi gabe ere ateratzen zaizkigu beste hainbat gai, arteak ere baduelako parte inkontziente hori, ateratzen zaizkigula gaiak, eta nik uste dut kolektiboki aritzen garenean ere, talde konpromesu bat izan behar dute perspektibak eta lanketek. Baina, konpromesu politikoak niretzat ez du olako hildo pedagogiko edo diskursiboarekin harremanik izan behar. Azaltzen nahi. Bai. Justo aurreko gonbidatuarekin ere ibili gara honetaz, ez? Sortzen den elkarrizketaz idazterakoan, eta gero, gainera antzerkian ja dago interpretazio bat, aktoreek egiten dutena, ez? Baina publikoak ematen dion interpretazio horretaz, ez? Bakoitzak ematen diola interpretazio bat, eta interesgarria dena da hori, ez? Irekia izatea, eta nahiz eta hausnarketarako bide bat edo galderak bota, ez izatea horrelako, ez? Propaganda edo... Bai, gainera antzerkia arte kolektibo bat da. Kasik festa batekin antzekotasun handiagoa da. Estresa handian ematen duen festa bat, ez? Bai, total, baina, azkenen baduka ekitaldiaren magia hori. Orduan nik uste dut hori errespetatuta zaindu behar dela, ez? Eta, diskursoaz gain eta hildo politikoetaz gain, azkenean guztiok ditugu hildo politiko batzuk edo besteak, orduan zuk zure eta arduratzen bazara, gero obran islatuko da, baina elkartze horren edertasuna ere zaindu behar dela uste dut, eta, gero edertasunak propio daukan diskursoa ere bai. Hau da, lenguaiak propio, lenguaia eszenikoek baituzte bere kodigoak eta guan eragin bat, orduan ezin ditugu, ez dakit nola esan gure lanabesak, gorputza, mugimendua, derrigortu guk nahi duguna esatera. Lenguaia bakoitzak bere mezuak ekartzen ditu eta orduan guzti horrekin malabariak egiten gabiltza publikoari zerbait eskaintzeko. Azaltzen dut esan nahi duena? Nik uste baiet, ez daudela bakarrik zurea esaten saiatzen? Esan nahi duguna da, ezin diogula, ez dugula
pieza bat sortu, zeinetan derrigortzen diogun egiten dugun horri, kontatu nahi dugun hori esatera. Guk proposatzen dugu zerbait, arduraz, guk proposatzen dugu zerbait arduraz, baina gero publikoak bere eginen du eta bere interpretazioa emango dio. Eta antzerkiak daukan gauza da garaikidetasuna, ez? Publikoarekin elkartzen da, leku batetan, garai batetan, baina gero gauzak denborarekin ikusita beste perspektiba batetik ikusten dira, orduan, ez dakit, batzutan iruditzen zait, asko exigitzen zaiola gauza oso itxiak eskatzen dizkiogula antzerkiari. Eta antzerkiak daukan magia da irekitzea, galderak uztea. Eta, nolabait, simetara butaka batetatik begiratzen ahalbidetzea. Eta noiz konturatu zinen nahi zenuena idatzi baita ere, ez? Gauza bat antzerkia ikastea eta antzezlea nahi izatea, eta beste gauza bat, hori idazten jartzea, dramaturgia edo lantzea. Zintzoa izan da, haserretik etorri zitzaidan impulso handi bat. Ikusten nuelako, ikasi nuenean, 20-21 urterekin, jasotzen genituen testuak oso txiruloak zirela, emakumezkoentzako pertsonaiak batzutan, pobre manikeoak, rol generoetan oso itxiak, eta orduan rebote horretatik hasi nintzen pensatzen. Nik idatziko nukera izango zen, idazteko impulso nik uste dut zilegia dela. Leitonen gainera, testu klasikoekin lan egiten da, lehen aipatu bezala, nolabait, antzerkigintza edo antzerki mundu kanonikoetan dauden testuekin, emakumezkoen pertsonaia interesgarria asko badaude ere, asko oso mugatuak daude rol generoetan. Estereotipoetan gero, bakoitzak bere mugimendua badu ere. Baina niri asko falta zitzaidan, ikusten nuelako ez ninduela representatzen. Orduan, amorru horretatik esan nuen, nik idatziko nukera izango zen, eta hasi nintzen idazten. Osea, hor bertan hasi zinen? Bai, lehenago idatzi nuen testuren bat, aurrei zuzendurikoa ere, Greta Liburuzaina, antzerki eskolako saria jaso eta bertan montatu zuten, La Piel teatrokoek. Baina, hor non antzerki eskolatik aurrera hasi zitzaidan impulso hori. Eta, claro, hasten zara eta nola hasten zara, ez? Ze formakuntza bate hartu zenuen, ez duzu formakuntzarik zehatzik, ez? Horretan. Nik kasuan, nik dramaturgia master bat egin nuen, gerora, ez dakit nola esan euskeraz, performatibitate eta generoan inguruko diploma bat Madrilgo Complutense Unibertsitatean eta gerora ikastaroak. Beti geratu zait dramaturgia karreraen arantza ikasi izanaren, arantza hor, baina formatu nintzen. Hala ere, Leitonen interpretazio klaseetan testuaren analisi oso zorrotzak egiten ziren. Eta hor, idazten ikasi nuen beste leku bateetatik. Hain zuzen, aktore bezala nik zer behar nuen ikusita. Eta hori formakuntzaletik oso potentea iruditzen zait. Zer esan nahi dudan nik, baizik, eta nik aktore bezala zer behar dut. Orduan, bi alde horietan egotea, nik uste dut eman zidala, begira pixka eta beratxagoa zentzu horretan. Zurein badakizu ez, idazterako badakizu zer behar duen aktore batek, ez? Edo zer beharko zenuke zu aktore moduan, ez? Baitut pista batzuk. Hori jakin bakoitzak, ez? Baina pista txiki batzuk jaso nituen bere momentuan, eta ni aktore eta antzerkigilea naizen aldetik, saiatzen naiz, niretzat edo enkargoa eman dianarentzat olako pistak uzten. Lehen esan bezala, hau ez da bide bat, baizik eta... Nola zen ipuin hau? Ipuinetan bezala, ogi pusketak ustea, ez? Bideari heltzeko. Nola zen ipuin hau? Arkumena ez? Ez zakit. Jartzen ditu lauia eta norbaitek... Erpurutxo zen? Ez dakit. Ipuin klasikoetan asko gertatzen da, ez? Olako ogi apurrak utziz bidezke bat egitean, niretzat dramaturgia hori da, ez da, hemendik joan behar zara dion bide bat, baizik eta hildo batzuk, eta gero aktoreek, zuzendariek, argi diseinatzaileek, eszenografoek haien lana osatzeko. Olako andamiaje bat da. Eta entzuna da, zenbait kasuetan, idazten dutenei, mingarria iruditzen zaiela, ez? Gero moldatzen dituzten adin tekstuak edo, ez?
Zure kasuan horrelako pena sentitzen duzu? Zure testua gero hor plazaratzerakoan eta... Nik uste dut zorte handia izan dudala, ze nik egin dudan idatzi ditudan testuak montatu izan direneak, saititut nik konpartitu nahi nuen kontzeptua maitasun handiz tratatua izan dela, eta niretzat oso garrantzitsua da hori. Gero testua lanabes bat da. Balio literario bat izateko aspirazioa duen testu bat, baina finean estenarako den zerbait. Orduan, pixka bat ukitzen bada, niri ez zait inporta, iruditzen zait garrantzitsua, komunikatzea elako erabakiak, baina adibidez, 2019an okerez bana idatzi nuen Ilargiaren atzean, aurrei zuzenduriko testu bat, eta Malaspulgas taldeak montatu zuen, egokitzapenak egin zituzten noski, haiek behar zituzenak, baina oinbesteko mimoz tratatu zuten obraren mamia, eskerrak ematea besterik ez zitean geratu, ez? Akaso nik ikusten ez dituen gauzak haiek landu zituztelako. Olakoak dira talde lanak, ez? Zupotatzen duzu, baina osatzen da guztion artean. Eta orain zuretzat, zuk uste dramaturgia dela garrantzitsuagoa adibidez, antzestea baino? Nik uste dut orain dramaturgiaren boom bat egoten ari dela, iruditzen zait orain... Pertsonaki edo orokorrean? Iruditzen zait, nolabait dramaturgoaren figura oso izkutupean egon dela, jendeak, ohitura zegoela testu bat hemendik edo handik hartu, edo sorkuntza kolektiboan aritzekoa, baina dramaturgoaren figura preseski orain ari dela agertzen pixka bat gehiago. Olako, sorkuntza kolektiboari forma edo edo hildoak ematen dizkion figura bezala, ez? Ez hainbeste autore magnifiko bat bere etxean sartuta dagoena bakarrik idazten, baizik eta olako koherentzia eta hitzaren zaindari den figura bezala. Koherentziaren eta hitzaren zaindarien figura bezala. Orduan, iruditzen zait, garrantzitsua dela, baina antzerkia beti da talde lana. Orduan, ez dakit, niretzat personalki oso garrantzitsua den lana da, zenik aktore bezala asko apreziatzen dut, testuarekin olako atxikipena sentitzea, baina iruditzen zait talde lan bat dela. Orduan, ez dakit lehentasuna emango nioke dramaturgiari, ez zuzendaritzari. Gero talde bakoitza oso ezberdina da. Lidergoak ezberdinak dira, ibilbideak ezberdinak dira, botere harremanak ere ezberdinak dira, orduan talde bakoitzak eskatzen du berea. Nik uste dut beharrezkoa dena, talde lanean beti da, zintzotasuna botere harremanekiko. Eta hortikan abiatuta, igual dio dramaturgo izan, edo aktore, baina izan behar gara zintzoak bakoitzak okupatzen duen lekuarekiko. Baina hori antzerkian eta leku guztitan. Orduan, Bai, igual da... esan barro ez da baina ez du esango. Egia da baita ere, batutan pentsatu izan dela, ez, antzerkia, pentsatu ez, badakigu oso prekarioa denez, ez batutan sortzerakoan, ez den dugu, ez dudan ez dirurik, ez dakit nor pagatzeko edo, nik egingo dut guztia, ez? Ni antzestuko dut, ni zuzenduko naiz, nik idatziko dut, baina, karo, azkenean, ez dituzu errekurtsoak eta ezin duzu guztia zuk egin, ez? Edo bestela kalitatea ailegatuko da puntu batetaraino, ez? Baina, karo, horrelako nahasketak egiten baldin badituzu, ez? Eta horretan dagoen jendea ekartzen baldin baduzu, gero hori, ez, kriston ez dakit loratze bat edo jasotzen du, ez? Bai, nik hori sinesten dut eta sinestu nahi dut, gainera. Prekarietateak batzutan, zuk esan bezala, eramaten gaitu erabaki azkarrak hartzera, eta hala da, eta bizi behar dugu, eta hu hogi bide bezala aukeratu behar dugunok, aurrera egin behar dugu nola edo hala. Baina, idealki nietzat, nik nahiko nukena izango litzateke olako antzerki komunitate potente bat izatea, ofizio ezberdinekin, ez dutela beti berdinak izan behar, Ni aktore eta antzerki gile naizen bezala, kaso bat da aktore eta zuzendari, beste bat, probatu ditzazkegula lenguaia esteniko ezberdinak, baina nik uste dut bai aberasten gaituela, eta prozesuan zehar gertatzen diren ikaspen horiek ere estenikoak dire eta gero estenan islatzen da. Nabaritzen da talde batetan jendea beldur dagoenean zuzendaritza oso zorrotza delako edo bakoitza bere egiten duenean bere burua salbatzeko, gero gauzaiek somatzen dira. Orduan, talde potenteek egite dute maitza esteniko potenteak, baina hortarako behar da betikoa, denbora eta bideak. Eta bideak esaten duenean askotan dira dirua. Orduan, Eta zu beti izan duzu argi hau dela zure ogibidea eta honetan jarraitu nahi duzula?
Magisteritza ikasi nuenean, hori ikusten nuen, zegoela lan bat, iruditzen zait, lagun asko irakasleak dira, eta egiten duten lana, ezagik nola esan. Txapo, bai. Txapo, egiten dute lan ikaragarria zaintza eta hezkuntza aldetik. Egia da, nik nire burua ikusten dudala erosoago eta gustorago beste esparru batzuetan. Egia da, garai txiki batez irakasle aritu nintzela, pandemia garaian, kendu nion hautsa magisteritza tituluari eta eskola batetan sartu nintzen, antzerki munduan ez zegoen deus, eta oso gustorago nintzen. Baina, bakoitzak jakin behar du zer den maite duena, eta daukagun denborarekin zer egin nahi dugun, ez? Eta nik aukeran nahiago hau. Eta prekarietate horrek, noizbait, ezagit, gelditu egin zaizu, zaitu diot, esan ez, ezagit, kondizio hauetan ez, edo horrela jarretzen badi badu. Azkenean, osasun mentalerako ez eta zure bizarako, izan daiteke ere oso ez egonkorra, ez? Nekosoa da, haserretzen nau, baina uste dut haserretzen gaituela gremioko guztiak, eta nik uste dut askotan pedagogia lan handia egin behar izan dugula lan baldintzen iburuz hitz egiteko, ez? Zer gauza, ze baldintzak behar ditugun gure lan egiteko, ze baldintzatan ezin den. Hor sartzen da, ni orain lasaiago nago horrekin, baina igual gazteagotan inpostorean sindromea. Zuk lan baldintzak eskatzen behituzu, aurrean daukazunak esan alditu, hainbeste balio duzure lanak, hainona zara. Hau da, gure gorputza eta gure sensibilitatea, lan merkatuan sartzen dugunean, oso itxusea da lan merkatua esatea, baina orain baldintza laboraletaz ari garenez, elkartuko ditut bi hauek, ematen du epai hori egiteko aukera dagoela, eta nik uste dut ez direla konfunditu behar, hau da, zuk eskaintzen badiozu lan bati beharrezkoa den, aurretiko formakuntza, lan orduak eta dena delakoa, zilegitasun oso daukagula, behar dena eskatu behar dugu kolektiboki, hori bai. Orduan, saiatu behar gara, elkar antolatzen eta gauzak elkarrekin egiten lan baldintza duinak lortzeko. Eta gero badaudela zirkuito ezberdinak, ze badago amateur zirkuitoa, afizionatuena, primeran ez ezatela kobratu, noski, jakin behar dugu zer den nongoa, baina hor badago antzerki zale kantera bat asko ere zaindu behar dena, hau da, banatu behar direla esparrua, nik uste dut. Bai. Bai, eta batzutan, sindrome inpostorena oso kuriosoa da, ez, gertatzen zaizunean, ze ez dagoen ez ezer, idatzita ez, neurtuta ez dago, ezagit, orduko kobratu behar duzu, hau, ez? Ez dagoen ez horrelako ezer, zuk jarri behar duzu prezioa, eta askotan... Hori kasu bakoitzean, esan nahi dut ze badaude aktore sindikatuan, Euskal Herria mailan badago, Euskal Herrian... Baina Nafarroan ez, ez? Euskal Erkidegoan badago, hemen? Nik dakidanez, galdera hau ez dakit erantzun nahi duan telebistan, igual gero da liadika bat, eta igual badago, orduan, ez dakit, nik esan dezakedanez. Bai, nik dakidanez. Nik dakidanez, egon badaude aliantza batzuk, esan Euskal Aktoreen Elkargoa, edo Unión de Aktores, Estatu mailan, eta hor baude, olako tabla salarialak. Ez? Zenbat jaso beharko genukeen, esan da, orain bai, hori kontratatzen gaituztenek batzutan ez dakite, edo, betiago falazia hau edo, ez dakit nola esan, sesgo mental hau ez, zeinetan gustoko baduzu, erraz egingo duzu, beraz ez duzu kobratzea merezi. Orduan, ez dakit, horrek lan munduaren nahiko ikuspegi ilunek hartzen digu, hau da, amargatutak egon beharko genuke kobratzeko, ez da, bilatzen ari gara, pozik bizitzeko modua nahi duguna eginez, beraz, horrek ez digu kentzeko, kobratzeko zilegitasuna kentzen, hori bai, batzutan borrokatu behar da. Eta orain, Madrid eta Nafarroa artean zaude lanean, edo orain ja hemen finkatuta zaude eta hemen zaude eta kitxo? Bien artean nago. Bien artean. Bai. Nik Madril asko maite dut, artistikoki asko eman dit, eta Kalatea nire antzerki taldeak, bertan dauka egoitza printzipala. Centro de Artes La Praga daukagu espazio bat, eta hor daukagu gure ekintzaren gehiengoa. Gero ere Bartzelonan badaukagu estekide bat, eta orain Nafarroan Piel con Piel azala-azalarekin proiektuarekin, baita Teatro Dix jaialdiaren baitan egiten ditugu laborategiekin. Teatro Dixen zaude sartuta baita ere. Bai, hor egin genuen Kalatea bezala, antzerki laborategi bat oso polita izan zena. Baina, ni oraintxe, birien artean bizi naiz, orain asmoa dut hilabete batzuk Madrilen emateko, esaterako, ze artistikoki
niri inportatea iruditzen zait, leku ezberdinetan zer gertatzen den ikustea. Eta gero, antzerki komunitarioen alorrean nik asko ikasi dut Madrilen. Eta, hor, ni saiatzen naiz nagoen lekuan ikasten. Eta, ondaukan taldea zaintzen, eta nire amak esaten duen bezala, leku bakoitzetik hoberen hartzen. Hala baldin bada primeran, ez? Bai. Saiatu bintzat, saiatzen nabil. Eta zuretzat zer da antzerkiak gizarteari ematen diona? Eta, zehazki, antzerki komunitarioa? Ez delako galdera ona, Parte hartzen dutenei, ematen die modu ez konbentzionalean harremanatzeko aukera. Eta hori asko da. Hau da, normalean baino egunerokoan elkartzen gara eta konbentzio sozialak oso argiak dira, heldua garelarik ez garela asko jolasten elkarrekin, edo oso jolas pautatuetan. Honek ematen digu adierazteko eta harremanatzeko beste modu bat. Eta horrek sorrarazten alditu kaso harremanatzeko modu ezberdinak, besteekiko beste kuriositate bat, edo elkar begiratzeko modu berri bat. Eta niri hori iruditzen zait oso garrantzitsua, ze 2 urte egin izan dugu teatrorik zenbaitan hau, oso jendean hitz elkartu da, eta, hasieran aurreiritzi batzuk egon badaude. Kontua da aurreiritzi horiek alboratzen saiatu, eta aurrean daukagun hori ezagutzen saiatzea. Orduan, nik uste dut aukera polita ematen duela plazeretik, norberaren biografia edo kontakizunetik abiatuta, zerbait elkarrekin sortzeak. Ez dakit, aukera polita dela uste dut. Eta egia da, elkartzen direla ez, igual, egunerokotasuna esan duzuna ez, edo inoiz elkartuko ez diren pertsonak, ez? Osea, beste modu batez ez direnak elkartuko. Gertatu izan zaigu bitan, topaketan nahiko ezoikoak, eta guretzat, hori alde batetik, Teatro X Festivalaren minipunto bat da, zezkenean haiek egin dute zabalpen lan potente hori, baina gero, etorri diren pertsonak hor daude, eta hori tailerrean kudeatu behar da, albidetu elkarrekin egoteko bideak ematea. Eta zentzu hortan, batzutan ez dugu hizkuntza mankomunarik izan, eta saiatu behar izan gara elkar ulertzeko beste modu batzuk bilatzen, izan gorputzetik, edo musikatik, edo begiradatik, beste batzuetan ezadostasunak sortu dira, eta ezadostasunarekin bizitzea oso garrantzitsua dela iruditzen zait. Hau da, beti ere, giza eskubideak errespetatuz, hori oinarri bezala, ez gara sartuko orain erlativismo kultural honetan, zeinetan dena da iritzi, ez, baude minimo batzuk, baina minimo hietatik abiatuta, jakin behar dugu beste entzuten eta eztabaidatzen, eta, elkar ulertzen saiatu behar gara, ze iruditzen zait gaur egun hain azkargoa zen, ez diogula besteari denbora eskaintzen, zer den edo nola pentsatzen duen adierazi dezan. Eta uste dut antzerkiak ematen digula denbora hori, besteari begira jartzeko eta bere misterioak azaleratzeko denbora ematen digula. Ez da gutxi, Ez da gutxi, ez? Jarri gara intensaz. Eta hori, zertan ari zara zehazki, azalakin, esan duzu? Bai. Gero, baita ere zure idazte prozesu horretan, ari zara zerbait sortzen? Begira, udazken hontan sortu nuen Olagarru izeneko dramaturgia, talde batek enkargatuta, Maitane Perez Olatzbeo bidetan ere Arriolak enkargatuta. Justo gainera orain atera da, ez, bela gutxi. Estrenatzear daude otsailean estrenatuko dute, eta nik uste dut oso lan polita egiten ari direla. Orduan, niego nintzen egin prozesua laguntzen, eta dramaturgiarekin laguntzaile bezala, haiek sortu nahi zuten istorioa lagunduz. Hortaz gain piel kon piel azala-azalarekin nago, eta orain udaberrian, Madrilera joango naiz, Kalateako lagun bati baja kubritu eta bertan egiten dugun Crecer con Arte proiektuan parte hartzera. Bale, osea, egongo zara denboraldi batez Madrilen bizitzen orain? Bai, joan etorrian, baina, kabian izango dut hilabete batzutan. Bai, Ekaseko eskola batetan gaude hezkuntza proiektu oso potente bat egiten, nire iritziz, oso potentea, eta egongo naiz
azken kursoka, azken hilabeteetan. Bai. Eta da, azalazalarekin zer ikusia duen zerbait? Ez, kasu honetan ez. Lehen hezkuntzako... Ja, bai, soinu esinte egiten du. Lehen hezkuntzako ikasleentzat da, Nuñedaren eskolan egiten den proiektu bat, eta eskola osoak, hasi aurre hezkuntzatik eta 6. maila arte, egiten dute hezkuntza artistiko proiektu bat. Ze guai. Bai, orduan, astean behin, klase normalak eman beharrean, egiten da antzerkia, dantza, abesbatza eta instrumentua, hori, bai. Eta oso polita da, ze eskola guztia implikatzen da proiektu batetan, eta azkenan egiten dute kriston emanaldia, oso polita da. Eta gainera lantzen diren materiala, beti lantzen dira olako ikuspegi antirrazista batetatik, ze oso eskola anitza da, eta batzutan iruditzen zait, lenguaia artistikoak eta aurrak sartzen direnean, materialak zaintzea bereziki garrantzitsua dela. Ze bestela, joan gaitezke, helduei erosoak zaizkigun ipuinetara edo estruktura narratiboetara, eta bilatu behar dugula, hor ere, lenguaia berriak. Eta orduan, ara noa, lanera. Tope. Eta antzesle moduan, bazaude zerbaitetan, orain sartuta? Zakit kontatu daiteken oraindik. Sorpresa da. Hau emitituko da, hemendik 3-4 hilabetetara fijo. Bai? Orduan kontatu dezaket. Orduan? Bai. Bale, antzesle bezala, orain hasiko gara Lucia Ezkerren laburmetrai bat grabatzen, Usina deitzen dena. Bai. Hor egon nintzen berari gidoiarekin laguntzaile papera egiten, Lucia laguna dudalako, gure Loremore antzerkitaldeko ekoizlea ere badena, eta hortaz gain, kriston sortzailea, orduan, gidoiarekin laguntzen egon nintzen, eta hortaz gain aktore bezala egongo naiz. Eta, oso pozik nago, zu historio polita delako. Baina, gainera da, hor, erronkariko edo, Pirineotako emakumei buruzko zerbait, ez? Bai, zonaldeetako emakume asko joaten ziren maulera espartinak egitera, eta, horietako batzuen historioa da. Bai, eta gaina ziren historio superpotenteak, zero, batzutan joan bueltu bat ziren, ez dakitzen bat orduz bakarrik, batzuk igual geratzen ziren hor bidean. Bai, kontua da, menditik ibiltzen zirela, egiten zuten... Espartinak, bai. Bai, egiten zuten Joan Udaberrian, ez, barkatu, Joan Udazkenean eta Udaberrian itzuli. Eta ematen zuten negua, hor lantalan, horregatik deitzen zieten Ainarak. Ainarak, bai. Eta, Luziak hartu du hoien inguruko berri bat, aurkitu zuena, ez dela baieztatu egiazkoa edo faltsua den, eta hori oso interesgarria iruditzen zait sorkuntzarako dokumentu bezala. Eta, berri horretan oinarrituta, eta Ainara horietako batzuei gertatutakoaz mintzoen horretaz abiatuta, sortu du bere gidoia. Zer guai. Bai. Historia interesgarria. Bai. Zaude, pozik. Oso pozik nago, bai. Zer guai, bai, posten naiz. Eta gero, etorkizunera begira, baditu zorrelako ezakit ideiak edo proiektuak burutan, nahiko zeintuzkerak egin. Gogoak, mila, egiteko gauza asko. Bai, hori super garrantzitsua da, Bai, alde batetik dauden gauza batzuk sendotu, izan piel kon piela zalarekin, edo antzerki komunitario proiektuak, zuritzen zait jarraitasun bat egoteak ematen diola sendotasun asko proiektuari, eta ibez, aurten Berriozarren lehenengo urtea izan da, kriston harrera eman digute, espero dut, urrengo urteetan ere proiektua sendotzen jarraitza eta herriari hori eskaintzen jarraitza baita zerri gurenen ere bilekutan gaudela. Gauzatzuk sendotzea, eta gero sortzea, beti ditugu, idazteko pedradak, nahiko nuke aktore bezala egin eta beste, gero jarri behar da eta egin. Baina, momentu zontan nabil. Energia baldin badago, primeran, ze batzutan, horrelako mundu honetan, artearen munduan jarraitzea batzutan da, jazta. Karo, gero daude aste arte batzuk, euriari duela, eta egin behar duzula errenta aitorpena, eta esatu duzu, nork esaten di nire hemen sartzeko, karo, lako gunak ere badaude ez, baina, oroar nigogoak izan baditut, bai. Primera. Ez dakit zerbait geratu den hor tinteroan edo, esateko, baina ja, nik uste, joan gaitezkela bukatzen. Nik uste dut, bukatu dezakegula, eskerrik asko galdera guztiangatik, eta... Badakit daukazula gauzatxo bat guretzat. Aztu dut, baina gauzatxo bat daukatzuentzat, txan, ebendikan sartuta. Amazing. Tan, xumea bezain eraginkorra, tin.
Horein egingo dugu iragarki bat. Bai, beno, niretzat hau ekarri dut, oso lanabes erabilia dudalako, iruditzen zain nire lanaren oinarri askotan dagoela, izan diseinutan, izan idazten. Batzutan ematen du 2.500 euroko Mac bat behar duzula edo zer gauza egiteko, bueno, honekin ere aski, azteko. Eta, bueno, nik asko maite dut eskuz idaztea. Nahitak beti esaten dit, ez idatzi ordenagailuz, beste motu batetan pentsatzen da boliz, eta nik uste dut egia dela, hor daukagula sartuta urtzaroko, ezakit? Koreografia txiki hau beste modu batetara jartzen gaituela, ordenagailuarekin konparatuta. Eta, bueno, hause ekarri dizuez, hemen barruan, ideia asko egon daitezke, beraz, bueno. Zer guai, bai, jarri horre jozun tokian, Hementxe. gure plata hornitzen jari gara, hau, ja, isten, ja, falta dezkigu bakarrik beste, uste dut, 2 pertsona, orduan ja, aber nola bukatuko duen platoa. Ongi da, ongi da. Eta orain, badoket beste galdera bat, baina ez da nire galdera, da horreko gonbidatuak utzietako galdera. Ah, bale, bota. Orduan, zuk erantzungo duzu, eta gero zuk utzi beharko duzu bat berarentzat. Bale. Orduan, nahiko galdera luzea. Euskaraz sortutako artelan orok, ba aldute euskal kutsua izan behar ezinbestez? Ala ez? Niri izan behar. Hau da, beharraren kontzeptu horrek ja agobiatzen hau hasteko. Esan nahi dut, egiten dugu nahi dugula. Ez, izan behar nork agintzen du. Behar bat baldin badago nork agintzen du. Galdera hori itzuliko nioke, baina ez dagoenez, bueno, airean uzten dut. Nik uste dut izan baduela, ze hizkuntza orok badu bere idiosinkrasia propioa, bere oso bereak diren hitzak, nolabaiteko kosmobisio edo ideologia bat ere badutenak, eta hizkuntza bat erabiltzea erabaki politiko baten aldetik, beno, eskura ditugun hitz horiek erabili eta hortikan botatzen dugu zerbait mundura. Ez, badira kontzeptu batzuk euskaraz baudena eta beste hizkuntza batzutan, ez? Hizkuntza bakoitzak behitu bere itzulezinak diren ideia edo struktura gramatikal horiek. Orduan, horiek erabilita euskal kutsua dutela nik uste dut ezinbestean. Gero, kutsadurak egon daitezke, bai kutsadurak. Bueno, beste hizkuntzekin harremanetan gauden leku eleanitz hontan, ez elebidun, elebianitz, gaurko Euskal Herrian. Nasketak badaude, baina nik uste dut euskaraz ari bagara ezinbestez badukala euskalduna den erro edo kutsu hori. Ados? Zabarko genioke, bera zioen, bazeudela igual kasuak, non euskara zelofan moduko batzen, baina beretan hor barruan zegoena izan zitekeen hemengoa edo beste edo dagoa, ez? Edo globalizazio mundu honen harira edo. Ja, ni galdetu nahiko nioke ze, bueno, horrek konnotazio asko dituela. Euskal izateari olako balore kodigo bat esleitzen zaiola, bueno, berak esleitu nahi dion, bueno, ez naiz hemen hasiko eztabaidatzen, hemen ez dagoen pertsonadatik, baina ez dakit hau esatea beharrezkoa den, sin mas. Iruditzen zait, batzutan euskal identitateari euskal balore batzuk atxikitzen dizkiogula ezinbestez, globalizazioarekin, tensioarekin daudenak, nik uste dut tamalez pixkat konplexuago garela, ez garela guztiok antikapitalistak, ez antiarrazistak, eta euskal kulturaren muinean badaude, bueno, kontraesankorrak diren balore asko, orduan ez dakit eusartuko nintzateken esaten euskalduna edo bestea. Hortaz, zer sartu beharko ginateken hitz egiten zer den euskal tradizioaz, bueno, ez dakit, iruditzen zait. Bai, ulertzen zaitut, ni ere pixkat horrekin nengoen buruan, ez? Bai, gauza asko nazten direla, ez dela insimplea, ez? Bai. Asuntoa, bai. Oso, ongi, baialen, bazure txanda, hor duzu ezabatzeko Klariona. Ai, ene de botre! Zer egin dut! Lasai, zu galdera jazten zuen bitartean nik nire platoa txukunduko dut. Bale, ongi da. Ez que, klaro, hainbeste gauza.
Zer ikusi nahiko zenuke taula gainean eta Euskal Herrian orain arte ikusi ez duzuna? Oso ongi, perfecto. Hautziko diogu urrengo gonbidatuarentzat, ea zer dioen, esango dizut. Vale, ongi da. Eta hau izan da dena? Bueno, eskerrik asko gonbidapenarengatik. Plazer Zuri bat. etortzeagatik. Bai. Zorte hon proiektu guztietan, ea Eskerrik nola asko. joazte. Vale, mila esker. Filmea eta guztia, orain Madrilen atope. Bai. Eta egoaren gara, Maialen. Vale, eskerrik asko zuri eta zorte on zuri ere. Eskerrik asko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.